Beno, proportzionaltasun gaiari egingo diogu, gai berri bat, baina ikusiko duzuen moduan, zatikien kontzeptuarekin oso erlazionatuta dago. Bai? Ordan, proportzionaltasunaren barruan, aztertuko dugu proportzionaltasuna zuzena denean, eta aztertuko dugu ere alderantzizko proportzionaltasuna daukagunean. Orduan, proportzionaltasun zuzena. Demagun ondoko problema ematen digutela. Bi boligrafok euro bat balio dute. Zenbat balioko dute 4 boligrafok? Eta 6 boligrafok? Eta boligrafo batek? Guazen apurka-apurka aztertzera daukaguna. Orduan daukagu boligrafo kopuru bat eta bere prezioa. Kasu honetan, esaten digute, 2 boligrafok euro bat balio dutela. Bakoitza jarriko dugu bere zutabean. Boligrafo kopurua 2, prezioa 1. Orduan, galdetzen digute, zenbat balioko dute 4 boligrafok? Beraz, galdetzen digute, 4 boligrafok zenbat balio duen? Buruz, oso erreza da, eragiketa bai? 2 boligrafok balio badu euro bat? Zenbat balioko dute 4 boligrafok? Badakigu izango litzatekela, bikoitza 2 euro, bai? Eta zergaiti biratu, boligrafo kopurua 2tik 4 pasatzeko, egin dugu bider 2. Eta prezioa ere orduan, berdin handitu beharko da. Euro bat balio bat zuten bider 2 euro, bai? Orduan, proportzionaltasun hau zuzena da, bai? Boligrafo kopurua handitzen da, prezioa ere handitzen da. Bale, hurrengoa, 6 boligrafok. Bale, 2 boligrafotik 6ra pasatu gara, beraz boligrafo kopurua egin dugu bider 3. Beraz, badakigu prezioa ere bider 3 egin beharko dugula, beraz bat bider 3, 3 izango litzateke. Eta azkenengo galdera. Eta boligrafo batek, boligrafo kopurua 2tik batera pasatzeko, zati 2 egin dugu. Beraz, prezioa ere, zati 2 egin beharko dugu, bat zati 2, 0,5. Bai? Bale. Eta hemen, proportzionaltasuna daukagunez, zatiki baliokideak lortzen dira. Horregatik esaten izuen, oso erlazionatuta dagoela ere, proportzionaltasuna zatikiekin, bai? Ze zatiki baliokide? Bidatu. Bikotek hartzen baditugu, adibidez, 2 zati 4, bai, boligrafo kopuruak elkarren artean zatitzen badugu, beraien prezioak ere bat zati 2 zatituta, zatiki baliokideak sortzen dira. Hau da, 2 zati 4 da 0,5 eta bat zati 2 ere da 0,5. Eta beste bikote bat adibidez ere hartzen badugu, adibidez, 4 zati 6 ere izango da 2 zati 3. 4 zati 6 berdin 2 eren, bai? Orduan, hau izan da pixkatxo bat kontzeptua ulertzeko, bai? Eta ariketak orduan, hau ulertuta honelaxe egingo ditugu. Lehenik eta behin. Kokatu beharko ditugu, ematen dizkiguten 2 magnitudeak, boligrafo kopurua eta prezio daukagu. Eta fijatu behar gara, boligrafo kopurua handitzen denean, zer gertatzen den prezioarekin. Orduan, boligrafo kopurua zenbat eta gehiago, prezioa ere gehiago da. Orduan, gehiago, biak handitzen dira, proportzionaltasuna zuzena da. Hau izan behar da, egiten dugu lehenengo gauza. Begiratu ze proportzionaltasun daukaten. Bat handitzen denean, bestea ere handitzen denez, zuzena. Vale. Eta orduan orain, ariketa egiteko, datuak kokatuko ditugu, 2 boligrafo prezioa euro bat, 4 boligrafok X. X izango da, topatu behar duguna. Badakigu buruz egin daitekela. Bai, baina, zenbakiak komplikatuagoa direnean, ezingo dugu buruz egin. Orduan, behin datuak ikusita, zatiki baliokideak kokatuko ditugu, 2 zati 4 izan behar da bat zati X, eta orduan, gure helburua da, X zenbaten ateratzea. Eta badakigu, zatikien propietateak goratuz, zatikia baliokidea badira, biderketa gurutzatuak hau da, 2 bider X izan behar dela 4 bider bat. Beraz, hortik daukagu ekuazio bat. Bai? 2 bider X berdin 4 bider bat izan behar da. Bai? Eta gure helburua da X ateratzea. Orduan, lehenengo pausuan, 2 bider X utziko dugu berdin eta eskumaldekoa biderketa egin dezakegu, 4 bider bat dela 4, eta horrengo pausuan X askatu beharko dugu. Orduan, 2 hau biderkatzen dagoena beste aldera pasatu behar dugu. Eta nola pasatzen da beste aldera? Biderkatzen dagoen elementu bat beste aldera zatitzen pasatzen da. Bestaldean lau geneukan, gertatzeko orduan lau zati bi.
daukagu x despejatuta. Orain, eragiketa egingo dugu, x da lau zati bi, eta lau zati bi dakigun ez dela bi, x da bi, kasu honetan, euro, bai? Magnitudea, gure unitatea, eurotan dagoelako, bai, emaitza. Bale, hau, proportzionaltasun zuzena izango litzateke. Goazen ikustera orain, alderantzizko proportzionaltasuna. Demagun, lau margolarik 15 egun behar dute ikastola margotzeko. Zenbat beharko dute bi margolarik, eta gero galdetzen digute bai, eta margolari batek, eta 8 margolarik. Lehen bezala, gure magnitudeak, margolari kopurua eta egun kopurua kokatzen dugu, bai? Badakigu esaten digutelako, lau margolarik, tardatzen dutela gure ikastola margotzen, 15 egun. Eta galdetzen digute, zenbat behar dute bi margolarik. Bale, badakigu, lau margolarik 15 egun tardatzen badute, margolari gutxiagok ze tardatuko dute gure ikastola pintatzen, gehiago edo gutxiago. Bai, gehiago ez? Orduan, margolari gutxiagorekin egun kopurua handitzen da, gehiago kostatzen zaio ikastola margotzea. Kasu honetan, bat handitzen denean bestea txikitzen da, beraz alderantzizko proportzionaltasuna daukagu. Eta buruz egitea hori oso erraza da. Biratu, margolari kopurua lau zen, bira bi ditugu orain, beraz egin dugu margolari kopurua zati bi. Baina alderantzizkoa denez, beste aldean, bai, egun kopurua margolari erdiarekin segingo da, bikoiztu justo kontrakoa, bai? Hemen zati bi egin dugunez, bestean bider bi. Beraz, 30, 15 bider bi, 30. Goazen horrengoarekin, eta margolari batek, bale, lau margolari genituen. Orain margolari bat, beraz, margolari kopurua egin dugu zati lau. Badakigu alderantzizko proportzioa denez, bestaldean zati beharren bider lau emarko dugu, orduan 15 bider lau, 60. Eta, azkenengoa, 8 margolarik, margolari kopurua bikoiztu dugu, ez? Lautik 8 egin dugu bider bi. Beraz, bestaldean zati bi egin marko dugu. Badakigu, orduan 15 zati bi, 7,5 egun edo 7 egun da erdi kostako zaiela. Hemen ere, zatiki bikote baliokideak sortzen dira, baina alderantzizko proportzioa denez, magnitude bati buelta emango diogu, edo alderantzizko zatikia jarriko dugu. Hau da, biratu. Lau zati bi, lehen zuzena zenean egiten genuen, beste zatikiarekin ere berdin du, 15 zati 30. Baina orain alderantzizkoa denez, bigarren zatiki honi emango diogu buelta. 15 zati 30 jarri beharrean, jarriko dugu buelta eman da, 30 zati 15. Eta, konparatzen baditugu bi zatiki hauek, baliokideak dira ere. Baina alderantzizkoa denez, zatiki bati buelta eman behar diogu. Bai, lau zati bi, bi da, eta 30 zati 15 ere, bi da, horregatik baliokideak dira. Eta beste bikote bat hartzen badugu, bi zati bat ere, izango da, zatiki honen alderantzizkoa 60 zati 30. Bai? Bale. Horan, gure ariketak egiterakoan, honela egingo dugu, orain azalduko duen moduan, bai? Hau zen, zuek ulertzeko kontzeptua. Bale. Lehenik eta behin, margolari kopurua eta egun kopurua daukagu. Bai, ikusten dugu, margolari kopurua zenbat eta margolari gehiago eduki, egun gutxiago kostatzen zaiela ikastola margotzea, bai? Ordan, margolari kopurua handitzen denean, egun kopurua txikitu egiten da. Bai, orduan, jarriko dugu alderantzizko proportzionaltasuna dela. Eta orain, datuak kokatu besterik ez dugu. Lau margolarik 15 egun tardatzen badute, lehenengoa da, bi margolarik, x. Zatikiak jarriko ditugu, bai, zatiki baliokideak, baina alderantzizkoa denez, lau zati bi, berdin, honi buelta eman da, x zati 15 izango litzateke. Bai, eta orain lehen bezala, zatiki baliokidetan biderketa gurutzatuak berdinak izan behar direnez, lau bider 15 izan behar da bi bider x. Beraz, lau bider 15 berdin bi bider x. Orain, lehen bezala, eskerraldeko hau, lau bider 15 egiten dugu, 60 berdin bi bider x. Eskubinan ez dugu ezer egin. Eta orain, egin behar duguna da, x hau, askatu, bi hau biderkatzen dagoenez, bestaldera kontrako eragiketan bitartez pasatzen denez, zati bi pasatuko da, beraz, x izango da, 60 zati bi. Eta orain ja, zatiketa hau eginda, badakigu x izango dela, 60 zati bi dela, 30, eta gure unitatea egun, bai? Bale, hauzi izango litzateke alderantzizko proportzionaltasuna ebasteko metodoa.
Bueno, ikusteko azaldutako ulertu zuen bi ariketa. Lehenengoa, argi alduzu, ea egia den. Jarraian agertzen diren, 5 egoeretan, erlazionatzen diren magnitudeak aztertu beharko dituzu eta euren artean duten erlazioa zein den esan. Hau da, zuzenki proportzionala den, alderantziz proportzionala den, edo bestelako erlazio baden. Bale, orduan, hemen dituzuen jarraian jarriko dizkizuetan 5 egoera hauek, koadernoan kopiatu eta esan beharko diazue, zuzenki proportzionala den, alderantziz proportzionala, ala bestelako erlazio bat duen, adibidez. Sandia baten pisua eta presioa. Konparatu beharko dugu, sandiaren pisua handitzen denean, zer gertatzen da presioarekin handitzen da ere? Zuek ikusi, bai? Orduan, pisua handitzen bada eta presioa handitzen bada, zuzenki proportzionala izango litzateke, baina pisua handitzen denean presioa txikituko balitz, alderantziz proportzionala. Eta erlaziorik ez daukatenean bat handitzean bestea ez badakigu zer gertatzen den, bestelako erlazio bat. Orduan, sandia baten pisua eta presioa. Bai, denak opuesto gora hauek kopiatu eta erantzun. Kotxe baten abiadura eta bidai konkretu bat egiteko behar duen denbora. Pertsona baten pisua eta zapata zenbakia. Txorrota baten emaria, hau da, iturri baten txorrota ateratzen den ura, txorrota baten emaria, bai, urkopurua, eta ontzi bat betetzeko behar duen denbora. Txorrota horrek, emaria handiago bada, zer gertatzen da, ontzi bat betetzeko orduan. Denbora gehiago eta gutxiago tardatzen den. Eta azkenengoa, 5. Bonbilla bat piztuta egoten den denbora, eta honek dakarren kontsumo energetikoa. Bueno, honek erantzun beharko dituzue, bai? Eta 2. ariketa honetan bi problema ditugu, bai? Ondoko bi problemak ebatzi beharko dituzue. Hauxe, lehenengoa, koadernoan kopiatu, eta gero ebatzi lehen ikusi dugu moduan. Eta hauxe, 2. Bai? Bueno, besterik gabe, bideoan azaldutako ulertuta kapasareten problematxo hauek egiteko.